Etxean sobratutako telekin paparrekoak egiten. Lehenik eta behin etxean soberan daukazun oihalekin papar babesa paparrekoa egin dezakegu. Oso erresa delako eta material gutxi behar delako. Patroia prestatu behar deu. Lehenengo pausua patroia egitean da. Paparrekoaren forma marraztu paper batean. Eta gero oihalaren gainean pasa. Hemen ikusten dezue nola egiten den paparreko bat, neurriarekin. Oso erresa da, regla batekin eta kartaboi batekin, errez egiten da. Eta gero patroi hori gorde egiten duzu eta nahi dituzun aldaketak egiten dizkiozu. Ohal pusketa bat tolestatu eta goialdean boltza utziko diogu. Horrela, umeari zerbait erortzen bazaio, barruan geratuko da. Eta kito, paparrekoa prest dago. Animatu probatzea.